Bueno, Amaia Arroyo, profesional bikainada. Bueno, hiru gauzatxo. Alde batetik, plea ez da herramientza bat, edo ez da tresna bat, edo tresna bat soili. Lehen hemen komentatu dugu, ez? Batzuk esaten dugu, ez? Egin dute eskema bat plean inguruan, eta jo, tresnak die, atal bat, bueno, ba, ez da arrunten az. Bilaketa egiten baduzue Googleen eta plea jartzen baduzue normalean, agertzen diren eskemak, danak eskema teknologikoak die. Eta bale, ondo dauz. Baina nik hemendik, osea, gure nahoen pizkat mezu bat bota ba, gu plea baldin bada ikasteko erramintza bat, ikasteko ikuspegi bat, ez dugu bakarrik gauza teknologikoak erabiltzen ikasteko. Noski, erabiltzen ditugu eta erabili behar ditugu. Hor mundu zabal badagoelako eta kriston aukera dagoelako ikasten jarraitzeko. Baina ez ahaztu, ez dala bakarrik kontzeptu teknologiko bat, teknopedagogiko bat dala. Bai? Plea eraiki eta likatu egin behar da. Ez da gauza estatiko bat. Zer, gaur da Twitter, baina bizarri izango da edo etzi izango da Twitter o ez dakit, dana dalakoa. Orduan, aldatzen den enean, erramintzak aldatzen dien enean, eta dan aldatzen doien enean, gure plea be aldatu itzen da. Orduan, ondo dau, noizian behin, geratu, denbora, eta gure ikasteko baliabidei buruz, hausnartzia aldatzen doiezelako, eta igual aukera berrizak da zelako, eta ez dugu pentsatu hortaz. Orduan, eraiki eta elikatzeko, hausnatu egin behar dugu. Orduan, noizian behin, ondo dator, eskema berriro egin, konparatu, buru altxatu, galdetu, partekatu. Eta azkenik, ikasteko kultura digitalari buruz. Klik, klik, klik. Ez alditxo ba.